zu. Gertatuko zait. Kaletik. Bai? Ibili? Bai? Eta jendana. Erazki, superonenai aplikazioa miluzen eta final guztiak asmatzen ditut. Etxean denak, bai. Orduan etxien danakonak. Nik esan nuen, jende horri pinba banatu. Etorri. Hori bestea. Etorri, erakutsi. Ta irabazi hemen? Hori ba. Eurek egin dute. Hausartak dira. Gure lehiakideak datozela. Gregorio eta Santi. Ainhoa, Mikel eta Maia Baur gurekin egoteko zez. Agunde noi, ongi etorri. Gregorio eta Santik esan zuten, aplikazioan bakarrik ez, gure backgroundean eta gure biografian eta gure curriculumean konfiantza eragotekoa, badago miluzen egotea. Hoi da. Gregorio Santi, aurreko miluzetik orain etorrita 1000 urte eta gero. Hori. Ondo? Bestelako lehiaketa bat alako? Bai. Hemen. Nik apustu egin marko banu, ilaski, esango nuke hauek aplikazioa ez dutela probatu. Ze aplikazio, miluzeko aplikazio bat badau? Ikusten? Zigortute kanpora, Santi. Gregorio, akaso bai informatikaria izan da? Ba, ni probatu dut, oso ona da. Bai. Sistema operatiboa eta fina. Laugarren saioa, ez dugu kontuan hartuko, Santi? Hori, esan dakoa. Komentarioa. Laugarren saioa, 1000 euro irabazita, eta bestak beste erakusten programan zehar, ze humoreona dakar zuen beti, baina batez jakintze, bai, finaletan eta oso ondo. Gertu gabiltza, Ukitzen gabiltza hemen zakua. Zorte hono, bikote. Mi esker. Ainhoa eta Ainhoa, noski, Urien eta Larretxea horrela beriziko ditugu eta. Promozikote, Gabon? Gabon. Bigarren ez gurean? Bai. Bueno, eta momentuz, Aurrekuen oso ondo. jokatutako saio bakarrean, ja final bat jokatu dugu. 150 euro irabazi ditugu. Ze asmo gaur, Ainhoa, Hombre, finaleraino helduta sakua irabazizkero... Asko zabeto. Penalizateke esaterako, gerta daiteken arren, gaur etxera joan behar izatea. Baina lasai, ze Ainhoa zaurientzako ukendu bat ere badu. Hain zuzen, poesia? Bai. Azaldu guzu hau, azaldu guzu, mesedez? Liburu bat nahi baitu. Bai, aspaldi, ja, la urte pasadie. Eta, momentu hortan tesi edo ideia horrekin abiatu neban, liburua ateratzeko eskaintza egin doztien Pamielatik, eta atera gendun, eta egin dau bere bidea. Poesia zaurien ukendu. Bai, igual gaur, espero dut ez behar izatea. Baina etxera joango bagina hortxe dago poesia beti ere. Hori beti gongo da, literatura beti gongo da. Eta Ainhoa Larretxeak ukenduen artean, zaletasun asko, baina podcastak ere aipatu dituzu, podcast zalea omen. Bai, egunero 2-3, igual batzutan 4 ditzen ditu. Egon badago materiala, Bai. Entzun nahi duenarentzat, bereziki gustokoak, edo? Denetik, llegatzen naiz, eta lanera llegatu horretik bat, lanetik etxera bidean beste bat, ez dakit, gustora flop kultura Euskal Herria irratian. Flop kultura Euskal Herria irratian, oso ondo. Eta zakua irabaziko bagenu, ja, pixka bat, dirura ere joan da, ze asmo? Zuek bazkaria atera gonbidatzea, noski. Zuzenean hori, Hombre. asmo nagusia gu gonbidatzea. Eta geroia gerokoak. Ongi etorri eta zorte hon ordua bikote, animo. Mikel eta Maia gure bikote barria ze moduz? Eixo, ondo? Ondo, Mikel, non dizatoz? Ni Zarauztik. Amaia zu? Andoaindarra izatez, baina Idia Zabalen bizi. Idia Zabalen bizi. Lankideak zarete? Bai, Lasalle Zarautzko ikastetxean ite deu bilok lana, da bilok irakaslia gara, lankide eta bixe. Norbere herrian irakasle jardute hori, Mikel? Bai. Alde honak, alde txarrak, balantza. Alde hona da, zenitzen duzula gurasoen berotasuna. Hori da, bai. Kalean zoazela, eta Mikel, gogoratu, gure txikia, eta eskerrik asko. Zeure txekuek be, zaletasunen artien, dinot, zemala ba? Nik bi. Bi? Bai, 5 eta 2 urte. Guau! Hori ondo dago, Hobi bezala, ez da? Ze zaletasun ba, bi ume zaintzea zuterako? Bueno, eskalada egiten be bai. Bai, behaiek hasi dira. Bai, eta gustoko, eta... Segurako joera dago Euskal Herrian, Bai. Izango die milu zezale, seguru? Baitare. Ondo, begire gongo die. Amaia txien, numerik? 13 urteko mutiko bat. Uste nuen 13, ez dago jode. Zaletasunako hiek, 13 urteko bat. Bat. Miluze ikusten, espero dugu, gaur, gau ikusten. Eta Amaia zaletasunen artien, musika eta, eskolatik kanpo zer, irakurri. Ibili, mendia. Zarauztarrekin ondo? Oso ondo, gustora. Ze intentziorekin, Mikel Amaia? Bueno, ondo pasa, eta albadeu, hauetako bat etxea bialdu, eta gu leku hori hartu. Bikote, ongietorri, eskerrik asko. Bai, ondo pasa, baten bat etxera bidali, aldela etxera zakua eraman, Ze gaur, erde, jokua ditugu, 104.000 eta 800 euro.
4.000 euro. Atragantatu. Eztarria ere zikatu, Berotu. publiko ona gaur. Leioako gure lagunak, haupazuek. Haupa! Batxiller bat maila. Jose Miguel Barandiaran institututik. Berotuten nator. Sakua da? Izango da. Sakua da edo zeuek zarie? Edo dena. Bate daki. Arrasto, hasi gingo gara, lanean hasiko gara, lanera etorri gara, puntuak bildu behar dituzue, 10 puntu asko da. Beraz, asmatu, aliketarinen. Lehenengo taula, lehenengo arrastoa. Gregorio Santi, nahiko kontzeptu historikoa da. Aroa. Gerra. Mendea. Gauzak jaurtitzen ona da, oso. Jaurtiketan orduan. David. Katapulta. Ba bai. 90 puntu. Ainoa. Zondo. Eta bigarren taula zeuek estrainatu. Lehenengo arrastoa bigarren taula nabidanok. Denbora moteltzen da bertan. Adibidez. Bulegoa. Izan leike. Lanea. Metaversoa. Ondo Gregorio. Bertako guztiek helmuga bera dute. Ospitalea. Maratoia. Atzu gertu, GH. Gran hermano. Gran hermano. Bada. Zain egotea ez da lan erraza. Itxarongela. Eta katapulta, Apasuek. eta denak. Beste Lauro gehi, abaino berara. Zondo. Mikel eta Maia, hirugarren taula dator, Bai. lehenengo arrastoa. Sorpresak ematen trebea da. Mikel Amaia. Denbora. Adibidez. Isabel Gemio. Gaur erreferentzia. Guai. Sofin, Neskak, Denbora. txikitan gehiago erabiltzen genuen. Timbrea. Telefonilloa. Imaginazioa. Zuloa non dagoen badakizu, ezta? Zulo bat ere badu orduan. Telefonoa. Agugea. Mirilla. Putzua. Zenbat paga jaso duzun, esango dizu. Eltxetxua. Bai, Ere itxurapikoa, bai. 70 puntu. Eta belauntzan itxulapikoa utxik momentuz, Bai. baina animoz beteta, ez da? Bai. Gorputza zintzeko ere, bai. Imintzio batzu bikote, Bai. zulekua mesedez, Aino eta Aino bestaldean. Gaitezen, markagailua betetzen aldela. Hemen txeiru kontzeptu. Iratu ondo. Eta hasi. Jatekoa. Platera. Donutxa. Pizza. Donutxa. Galleta. Ez. Apa, Xanti. Gatuna. Irekitzeko, latak irekitzekoa. Ez. Abre fácil. Ez. Melo. Zer egiten da horrekin, Xanti? Aceituna, Hori? melokotoia, Ez? meloia, Ez? bero Ainhoa. Marrubia. sandia, Marroia. Bigarna. sandia. Espraiak egin grafitia egin. Grafitia oso ondo. Elkarlanean hau. Ba? Zapata garbitzoia eta zapata garbitzen diona. Bai, Bai, beste bezeroa. Eta Xanti bizko? venga bat. Zer da? Kiguia. Jatekoa. Venga, bero, beste bat. Meloia, naranja. Udarean. Bai, bai. Xanti ez da antza laranja zukuzalea. Claro. Eta zuritza ditu laranja? Babixatu lehenago. Vale. Edo eurei esan. Bai. Zuritzen ere berezi, platano bezala. Dena dela. Ondo. Hirurogeita puntu. Ruta kontuak, bai, irudimena beti ere... Ondo. Bai, elikatzen duta. Zuritzearen artea eta txistea. Gero, zazpikian zer dakozu? Sorpresa, bueno. Badago zerbait. Vale. Ainoa. Ondo, ari zarete, eutxi horri? A ber. Mikel Amaia. Bota proposamena beldurri gabe, ados bikote? Bai. Guk ere lagun dezagun. Ja ba. Eta ekin? Ozeanaria. Tromboia Bai. oso. Janari bat. Platera. Platerean. Pizza.
Janari bat, Bai? Eskuekin jaten dena. goxua, Bai. gozoa, Bai? Txokolatea. goxokia, Txokolate. Beltza. Txokolate Txokolatezko beltza. pastela. Bai? txokolate tarta. Tarta, bai, ondo. Agurtu. Mostradorea, Mostradore ados? batean. Surfean. Ez. Jateko. janaria, Arraina. itsasoan, Bai. Arrain Arraina. zaintzailea. arrain saltzailea eta Eta eroslea. bezeroa. Ba, bai. Bai. Ba, bai. Bai. Oso ondo. Zure arraindegiko nor zan? Izenik ez dut esango. Izenik ez esan, baina Kontua da, zure- esan zidan, bai. oso atsegin, esan zidan, gau ere ikusten dugu mi luze, eta jo, ze poza, eta legoz pixka bat jarri dazu, eta berak, 12 euro, eta ni, jo, Ba, segi, ikusten, beharko dugu, guk ere. Egon da bere apenik, ordutik ona? Naiz bueltatu lotxa batetik dolain. Baina joango naiz. Hau esan daia birritan, Bai, ba. bai. 60 puntu, bikain. Joan dendetara erostera, eta hori. Joan, legatza ez erosi igual, baina... Bai, Baita ere, oso ona da, baita ere. bai. Baina tamainan. Mikel Amai hartu lekua, mesedez, Gregori eta Xanti bestaldean. Venga, puntu batzuk. Hirugarren hirukoaren bila, Bai, Denbora. Ui. guztion dau. Txaron, Oleme. Tortilla patata. Bai, Eta? Eta platera. Eta zer, Buelta eman zartagia. Bai. Tortilla patata. Eta ekintza zein da? Buelta eman. Buelta Bai. eman, hori da. Tortillari. Bote bat iriki, krema, Eguzkiko krema, eskuko krema. Krema ez. Krema da. Venga. unguentoa, Bai, Ukendua. Ukendua, Tomada bat, ondo. bai. zauria, Bai, eta? medikua, Bai. Eta- zauri bat josten. Ba. Bai, ondo. bai. Esaten gabiltzen hemen gauze asko, baina gure lehiakidekin antzeslan bat egiteko moduan gauz. egia esan bai, Miluzeko antzeslana eta zer Laster pentsatu beharko genuke. gaztetxerik onenetan. Bai. 60 danak bikain. Egia esan bizitza ederra da, lehiakide trebeak, ditugunean. Eroglifikoak. Venga, beste erakustaldi bat, bakoitzak alduena. Gregorio Santizer, barre. Claro. Hemen beti parre, bai. Bai. Eroglifikokin. Eroglifikoak zuen lagunik onenak. Bai. dira, bai. Goazen. Lehenengoa, denbora. Ikasi aldituzu abestiaren... Ika, Ze ikusten da? Ka. Bale, zelan irakurriko dugu. Kadeak. Ez? Akordeak. Izpiluan, ka? akordeak. Bai, bai, bai. Izpiluan alderantziz irakurtzen dugu. Ka hori ak. Eta hor, deak ikusten ditugu. Izpiluan. Akordeak. Asmatu dute, mekanika ulertu gabe. Hori zen, bale, izpilua. Alere, asmatu, hori da talentua. Bigarrena, denbora. Denok gustuko dugun proba, Saguza. Bisa, ez. Zer da? Sasto. Ze hibrido da? Saldia. sastoa, sestoa, Ez da sagua. arratoia, Bai? arraztoa, Arras? zeta, Irakurri? Gure proba, arras? tia, Arrasto? zeta, arrazeta. Arrasto. Sasto. Gure miluzeko Lehenbizikoa. proba, hibrido bat, arratoi eta astoaren artean, arratoiaren hasiera, astoaren amaiera, arrasto. Bai, lehenbiziko proba hori 0 puntu irabazi duzuen proba hori. Horregatik. Arrasto, urrengorako apuntatu. Ze proba hori ere badago, 50 puntu dikote. Ainoa, eroglifiko batzut gaur zeuen egune da. Bai. Badanak asmatu. Lehenengoa, denpara. Safarian ikusi genituen, Messi, ez? Y Messi, Navarra, Ez? Lionel, Leoiak, Leoiak, Leoi Navarra. Bai, bai. Leo Messi, Leoin Abarrak. Leoin Abarrak. Osondo. Zen erraza, Iupa, bikain. Bigarrena, denpora. Purean jaten dut. Kala, Bai, Kalabazina. bikain. Iepa. Lore hori, kala. Eta bostinari hori aitzik aldatuta, bastina, kalabazina. Haupa. Oso da, kalabazan, 1 puntu, ondo, bikote. Mikel eta Maia, hau izaten da. Bestienak bai, gero nobelarenak. A ber. Ia azkar sartzen dugun, erantzune eta bota aukerak. Lehenengoa, denpora. Zulo bat duzu, Gerrian. gerri, Gerrikoan. bikain.
bakarrik. Eta arratoia, bueno, sague, hau zer da? Arratoia, Bai, sague, sagua, ezta? sagutzue. Bueno, gerri da. Eta geurregaitxika aldatuta, gerri. Non dago? Koan, bale, gerri koan. Etxeko lanak egin da, bikote? Do. Bigarrena, denpora. Gaur egun ohikoa da, hasi irakurtzen. Bale? Telematika. Tele, eta azpian? Telelana. Bikain! Berrogeita man zenbaki erromatarrez TL eta lanotan, telelana. Osando? Telebistan ari garen ez, beti telelanean, nola bait? Oso fina, un puntu, wow. Bai, bota dut hori, ilaski, ze errealitatea bestelako da. Kezkauta nago. Zeba? Alain Olano, mi luzeak idatzi du, saiora idatzi, esanez, ez dakit zenbateraino egiten ari den antxontelleria euskararen alde. Ez dakit kalterik egiten ez ote den ari edo... Benetan? Kontua da, bueno, ni nekatutak izeneko ikuskizun batekin egin nintzen biran, eta Alain, e-film izeneko plataforma batean sartu da, eta bertako katalogoan, eta ze aukera, eta tartean dio, gordetutak, alegia, zuk gustoko dituzun film horiek, gordeta nola dituzun, gordetutak izeneko atala. Eta espero dut sikiera Alain gordetutaken nekatutak ere izango duzula. Mila esker Alain, bidali takerako, zerrik asko. Bueno. Gordetutak, Lehioa, memorian gordetutak daukagu miluzeko esku, abestia? Bai. Bai? Bai? Bat, bi, eta hiru. Zeko esku. Atxeden hartu ezazu, esku honetan dago. Aztutak pizka bat, baina bueno. Ondo? Bueno, bai. Xanti bereziki gogotxu, Bai. Kantuan eta... Urrengoan zu kantari, horretarako egin da... Pasa, urrengo zaiora. Zaie dau. Lehenbiziko eskutik, abiatuta Gregorio Xanti hau zuena. Txamponak beti faltan. Nola du izena Daliren margolan honek? Babarru negozien eraikuntza biguna, eskuaren eta hankaren loturak, albaitaria edo kutsabarruko desio ezkutuak. Kutsabarruko desio ezkutuak? Ez da zuzena. Eskuaren eta hankaren loturak. Erragotea? Babarru negozien eraikuntza biguna. Ba bai. Guau. Dali, Batzuk azteko. Entzun? Zenbat aldiz, esan du Juan Carlosek, txan. Hiru, sei, bederatzi, amabi. Sei, bai. Ta txan. Ondo. Hirugarrena. Hauetako zein ez da gazta izena. Comte, Toulon, Roquefort edo Richelieu. Toulon no es de México, cosa. Ez, hori Toulon. Vale. Richelieu. Oso ondo. Bazazaleak? Bai. Roquefortare bai, ez da? Bai. Ona, Bueno. Ze herri da argazikoa? Zegama? Ibarra. Iturmendi. Ibarra edo ondo hain? Ibarra. Plaza eta San Bartolometan. Te batzuk. Eta aurrera, entzun. Abestiak nola du izena? Txan-txan, Guantanamera, Guajira edo Maiari. Guajira. Bai. Guajira. Maiari. Txan-txan. Txan-txan. Oso ondo. Bai. I? Aurrera ingo dugu. Nola esaten da pertsona edo gauza txiki-txikia izuritzen? Inokia, zipaula, ispindola edo kikaila. Kikaila. Kikaila, bai. Ba, kikaila. Bai. Inokia. Espindola. Ondo? Ondo. Txamponak beti faltan,
Askatzeko aukera ere baduzu, Eta? Mitxoine? Probatu? Bai? Ezustean etorritako dirua laster izango da... Gastatua. Zuzena da? Bai, horixe! Komodina! Mikel Amaia! Ikain! Mikel Amaia ederto, errebotietan, komodinak jasotzen. Ainhoa eta Ainhoa, bigarren eskua zeuena. Eutxi, ez errezta betiko. Zer kendu dugu bidanieko argazki honetatik? Eskuineko farola, erdiko gurutzea, beko ordularia, ezkerreko zutoin bat. Beko ordularia. Errebotea. Ezkerreko zutoin bat. Errebotea. Eskuineko farola, ez? Bai. Eskuineko farola. Hola. Entzun. Agertu zinen, desagertu zinen, agurtu ninduzun, kaixo esan zenuen. Desagertu zinen. Erre eta A. Hauetako zein ez da Alfred Hitchcockek zuzendutako filma. Rebeka, ez ezagunak tren batean, heriotza Nilo ibaian psikosia. Rebeka. Errebotea. Ez ezagunak tren batean. Ba, errebotea. Heriotza Nilo ibaian. Nobikote. O. Nola du izena Jon Arretxeren Ture pertsonaiak. Mahmud, Abdullah, Ismail, Mohamed. Mahmud. E letra. Zenbat denboraldi egin ditu Nadet Agirrek Orion, 3, 7, 10, 10. Errebotea. 3. Beste errebote bat. Bai. 17. Oso ondo. D. Ba, azalpen txiki bat, geuk asmatutako esaldia dela maitasunari buruz. Askatu nahi? A ber. Zein kiroletan aritzen da maili, aila, plentziarra, saskibaloia, eskubaloia, futbola, surfa. Surfa. Saskibaloia. Eskubaloia. Ondo, errebotean. N. Aurrera goaz? Ba, aurrera, Ainhoa eta Ainhoa. Nola da izena Jay Hawkinsen abestiak. Blues harina, tripako blusa, korroskadaren blusa, idorreriaren blusa. Tripako blusa. Blues harina. Korroskadaren blusa. Idorreria zen gehiago. Aurrera goaz? Nola esaten da zuhaitza Araban? Errexala, kiskotxa, kentua, bastaka. Kentua. Bastaka. Errexala. Oso erresa, bai. Eta? T letra. Ah. Askatzeko aukera, bikote? Zirako, jakiterako amodioa eta... Hasierako bakizu? Ez, hasierako amodioa eta... Zer? Di eta... Jo. Bai, hasierako amodioa eta lilura denborarekin joaten da pikutara. Ondo,
Ona izan da, hasierakoa badakizu. Eta zen hasierakoa, izan bera, nolabait. Mikel Amaia, komoin bat irabazi duzue, beste bat irabazeko aukera orain. Hirugarren eskua. Eta nola dio, gehiegi ere ez da ona. Buah, sekulakoa, 2002an, ETV-ko iragarkian erabili zen. Hauetako nor agertzen zen bertan? Nerea alias Julian Jantzi, Andoni Agirre Gomezkorta edo Inigo Agirre? Andoni Agirre Gomezkorta. Bai, horixe. Oso ondo. Ze iragarkia hau. Ka. Zenbat pixatzen du, batez beste, ostrukaren arrautzak. 500 gramo, 700 gramo, kilo terdi, edo 3 kilo. Kilo terdi. Boa, zerra. Kilo eta erdiko arrotza bat. Bai, jendeak probatu izan du gero tortillak egiteko, da. Oso, omen da. Oso zaila mozteko. Oskola oso gogorra eta... Niri pena emango zian hori arrotzi izati, Beste bat ezela, ez? Ez, txikize pena gitxi hau. Ba, ez jan orduan, Mikel Amaia aurrera. Nor da, eskulturaren egilea? Salvador Dalí, Joan Miró, Cristina Iglesias edo Pablo Picasso. Dalí. Miro, bai. Miro. Joan Miro. Bapai? O batzuk? Nola jarraitzen du Akaleiaren kantuak? Ea ala izan nahi nuen, txarrena ez oten nintzen, onena jarraitu nahi nuen edo horrelako oten nintzen. Horrelako oten nintzen. Bai. Txarrena zauten nintzen. Bai. Ea ala izan nahi nuen. Arrautzan doain. Nola du izena, Iban Albrighten Margolan honek. Zombien apokalipsia, Izurri beltza, Hansenen gaixotasuna edo Dorianen erretratua. Izurri beltza. Dorianen erretratua. Bai, mitzu dauka. Bai, Dorianen erretratua. Hala da ba? I? I letra. Unibertsitate garaia gogora ekartzen duen esaldia da. Gehiegi ere ez da ona. Enuntziatuak diona. Aurra ingo dugu bikote? Zu askatuko alegia. Ez. Mikel Amaia! Zein da kafe landarearen izen zientifikoa? Cafetalis, Cofelitus, Kofia edo Starbucks Noir. Kofea. Wow. Maitasun infinitoa kofeari. Bai, behar dugu, Bai. Gasolina pixka bat, Bai. ondo dago. Eta onna, eta Aroma, kafe onna, eta eta- buf. Bai. Mikel Amaia, kafetxo bat? Gero. Beste Gero. bat? Behar dugun kafeina esan eta Bai. gero, hau. Zenbat aldiz errepikatu da la? 8, 12, 18, 24 aldiz. 18. La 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 la. Hogeita lau, gutxinez. Bai. 24. La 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 la. la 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 la. Akarrik. Lo ez. Hau temazo bat, Bai, Beste bat. haure eganekoa etzan izango. Berez. Bertxio emate Bai, izango hori da. da. Zuek dena Bueno, orain bai, eskura, dena. Erne, kolore askotan. Askatzeko aukera, egon badagota. Gehiegi ere ez da ona. Probatu nahi duzue? Kastea. Kolore La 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 la. Gregori Xanti? Ez? Ez. Aurrera ba, Mikel Amaia. Nola esaten da txortaldia? Markinan. Turru mamina, santi mamina, mamina edo goza mamina. Turruma mina. Bai. Ze ona. Hitza dinozu. Eze. Bai, Oro kontzeptua. har. Bai. Mikel Amaia. Oraindik ez, Gertu gara, ba? Bueno, aurrera. Nola du abizena argazkiko aktoreak? Juliette Brioche, Juliette Pascal, Juliette Binoche
Edo Juliet Chokole. Juliet Binoche. Osatzeko brios, ja, baina, bera... Ele, Azken aurreko galderan, gaude, Bai, askatuko du. bai? Kolore askotako apunteak zailduko dizu ongi ikastea. Bai? Bai? Oso ondo! Zano! Komodina! Bigarrena! Enago ados, kolore asko... Hobeto. Markagailuetara goaz, 360 puntu eta komodina Gregoriak eta Santi. 260 Ainoak eta Ainoak. 260 eta bi komodin Mikelek eta Maiak. Zein da zuzena bidanok 8 kontzeptu, zuzenak 3 okerrak? Botereak ditut. Etorri aurretik, hau ikusten egon naiz. Bai, Entzun. Horre ikusi duzu. Eta, ez dakit erantzungo nuken, ikusi arren. Jupiterren ezaugarriak dira, adidanok. 5. planeta da, hidrogenoz osatua, gazezko 4 erraldoietako bat, izotzezko eraztuna, planeta beroena, planetarik handiena, Europa satelitea, egunak 30 ordu, Galileo misioa, Jainko Erromatar izena Orban Gorria. Jainko Erromatar izena. Bada bai. Jainkoen Jainkoa. 5. planeta. Eguzki sistemako 5. Ondo. Gasezko 4 erraldoietako bat. Besteak Saturno, Urano eta Neptuno. Martetik aurrera, dana gaztezkuek. Planetarik handiena. Ikain. Oso ondo. Egunak 30 ordu. Egunak 10 ordu inguru irauten ditu, Jupiterren. Europa satelitea. Jupiterren satelitetako bat. Aztertzeko satelitetako bat, bestak beste ura dagoelako bertan. Orban Gorria. Ekaitzik karagarri bat, ana? Mugitzen dena, gainera. 2-2. Mikel Amaia. Hidrogenoz osatua. Hidrogenoz ondo. eta helioz osatua bereziki. Bueno, azken erantzuna. Azken erantzuna, komodina. Komodina. Hortarako dago. Zondo bigote! Eta puntu zuentzat! Adi, 2. errondan, Ainoa zeuk erantzuten hasi eta Niko Etxarten abestiak dira. Scratch, Blues izar bat, Lolo, Lili eta Popotxo, Tumatxa, Egodun baleak 3, Begi bakarraren bidaia, Heldu, Utxa bezain hotza, Twist, Titi, Katxalin, Erotx. Tumatxa. Antxon Telleria, egin zehar zer. Txutxu, aien Tumatxa! Publikoa zoratu. Nebretzata, bereziki. Edo zoratu naizela pentsatu. Mikel Amaia! Mikel Amaia. Twistiti. Twistiti, agende opariko. Gregorio eta Santi. Bai. Erotx. Ondo? Ainoa eta Ainoa. Bai. Crash, bueno, lehenengoa. Crash. Tumatxa albumeko abestia, bai. Mikel eta Maia. Komodin bat. Komodin bat erabiliko dugu, erronda Izan da. jarraitu alizateko. Ondo. Heldu, korrikaren 15. edizioko abestia. Gregorio eta Santi. Blues izar bat. 83an kaleratutako abestia. Ba oso ondo, akatsak ondinor eta bi zuzen. Ez dakit. Utxa bezain hotza. Hori tok taldearen abestia da. Mikel eta Maia, 2 eta 2. Katxalin. Oso ondo arrizkatuta. Gregorio eta Santi zuzen bakarra eta osatzeko aukera. Bai. Bai, Begi bakarraren bidaia. Bai, begi bakarraren bidaia.
Xabi Bandiniren abestia hori. Mikel Amaia, erantzun zuzen bakarra dago. Komodina. Komodina. Lolo Lili eta Popotxo, Niko Etxarten unibertsoa, 150 puntu! Eta, 3. errondan Adi Danok oraindik ez daukagu erabakita, itsas kostan daude. Bakio, itxasondo, Zierbena, Donibane Loitzune, Getaria, Muskiz, Bidarte, Itxasu, Gamizfika, Mendexa, Orio. Orio. Getaria. Ondo? Bakio. Mikel eta Maia. Donibane Loizune. Erra. Gregori eta Santi. Bidart, T. Hori da. Ainoa eta Ainoa. Zierbena. Mikel eta Maia, bizuzen. Muskiz. Mendexa. Puntu erantzara. Eta markagailuak! Auguste Irauri eginda, 620 Gregoriak eta Santi, 420 Ainoak eta Ainoak, 620 Mikel eta Maia. Zer da hau, zenbat emozio, zenbat gora bera, saio azera bikaina egin da. Bueno, saio osoan aritu zarete bikain. Bueno, ala ere, eguntxo batzuk, ze gogorrak dien, ze lehiaki Bai, donak danak, onak ze denak, plazer, etxalarra denak, daukazuet! Ze pena ematen duen gaurko Ainoa eta Ainoa, ematen. mi luze finak, trebeak oso, Bai. bertsoa, poesia, bueno, mi luzeren bueltako baloreak eta disiplinak baitira, argi demostratu duzu, jakintxoak bazaretela, eta saioa zer nahi ipatu dugu. Zauri hau sendatzeko poesia pixka bat badagoela. Ez dakit Ainoa, errezitatu nahi zenuken, lerrotxoren bat edo. Lasai. Bueno, hori ez bada, zer moduz, saioan, gustora Oso ondo, bizarete. oso ondo, oso ondo pasatu dugu. Oso ondo pasatu dugu. Eta ikasi dugu be bai, eta... 150 euro Bai, irabazi du. Bazkari bat iteko y listo. Baskaritxu bet, ez Ingo zeundo du, buruz buru, baskaritxu Hori, bet, hori, hori, zeundo bai. ingo zegien. Zuekin ez dakit, baina... Gu bai, Bueno, entzat. Zeuentzat buruz burukorako ondo dator. Kofea bat hartzera joan gara, gero. Plazer bat, zuen bizita jasotzi gure platuen. Hau pasuek, Eskerrik zeilan asko, gertatxu. eskerrik asko, bikote. Zenbat emozio eta gora bera, aipatu bezala gaurko miluzen, baina bigarren fasera aurrera eginda Gregorio eta Xanti batetik. Gustatu zait, koreografia, Xanti, ospakizun egin duzu, edo ezin duzu errepikatu. Ez, porque ez dakit zein dute. Ja, atera egin zaio, besterik gabe oso modu espontanean. Mikel Amaia, behon deizuela, Ondo? Eskerrik asko. Bai, ja Pozik. lasaio. Oso saio eginda, zieratik, oso Hiru ondo. bikotek ere, baina Bai. batek etxera joan behar izaten duta. Orain, aurrera eginda, bakizu zer datorren ez da? Bai esan gris, eran. Dani zuko zatoz gaur. Jarraian dator sokatira. Sokatira. Ze madlan, hartu legua. Zarautzan noain zuek erantzuten lehenak, ados? Venga. Iaba. Demora. Zenbat pertsonak osatzen dute August Rodinen pentsalaria eskultura? Mabi. Bakarrak, zenbat silaba ditu unibertso hitzak? Lau. Zein da Esne Beltza musika taldearen azken diskoaren izena? Beltzarana. Esne bidea, zein da esku uzkan buruzburuko txapeldunak darabilen kolorea? Gorria. Gorria. Zein da Kapuletotarren familia aurkaria? Montesku. Montesko, bai. Ze izki dator alfabetoan I izkiaren aurretik? H. Ondo. Nola dute izena Himalaiako espedizioetan laguntzaile aritzen diren Nepalgo herritarrek? Xerpa. Xerpa. Ze herrialdetan dago Playa Giron? Mexikon. Kuban, zein izen da Nelayam alderantziz irakurrita? Maialen. Maialen. Nogenen Aben Circle diskoan ze hilabetek ematen dio izena abesti bati? Abendua. Abenduak. Ameriketako zein herrialdetan ezagutzen zuten Pepita Enbil sopranoa zarzuelaren erregina gisa? Mexikon. Mexikon. Ze elementu astrologikoa ageri da Maldibetako banderan? Izarra. Ilargia, zein da Etzidamuren bezpera? Bihar. Etzi.
Bihar esan duzu horrena, 5 ogibarra erosi baditugu eta 2 laugarren pisuko bizilagunari oparitu badiziogu, zenbat ogibarra ditugu? 3. 3. Ze kazetarik idatzi du Sahara herri bat erresistentzian liburua? Mikel Uarte. Kristina Berasainek. Jatorri ze herrialdetakoa da Tang Bao platera? Tailandia. Txina. Zenbat 0 dituzte 1.000 milioik? 9. 9. Ze mendetako artista da Maria Callas opera kantaria? 20. Nola ibili ziren kanta herriko honetako zezenak? Kalean gora, kalean... Bera. Bikain. Ze lurraldetan zaude, burlatan bat zaude? Nafarroan. Ze izen artistiko erabiltzen du Juan Luis Pérez Michelena musikariak? Michele. Petxi, abenduko ze egunetan ireki zen iaz Durangoko azoka? 6. Uiopa. Ze 2 kolore nagusi ditu Peruko banderak? Zurila eta gorrila. Bai horixe. Ze lurraldetan dago Buruntza mendia? Gipuzkoa. Bai? Fabolatxia kalotzera, zer da? Hizkuntza bat. Ez perretxikoa, ontxoa. Zer dira Italiako tratoriak? Jatetxeak. Zein kiroletan aritzen da Aingeru de la Fuente? Surfean. Pilotan. Zein intsektuk ematen du argia bikotekidea edo harrapakina erakartzeko? Ipurtargia. Ondo? Bizkaiko ze herritan jaio zen Malen Amenabar bertsolaria? Berri zen. Larrabetzun, norri izan zen Everestera igo zen lehen euskalduna? Juanito Oyarzabal. Martin Zabaletan, Europako zein hiritan hil zen Mozart? Bienan. Ze hiritan zaude, Aiztogile kalean, bazaude? Gasteizen. Gasteizen? Ze izenekin ezagutzen dugu esnearen azukrea? Laktosa. Zein urtetan emititu zen lehenengo aldiz Mihiluze? 2005an. 2006an, zein da Poloniako hizkuntza ofiziala? Polakoa. Polonia. Zenbat aldiz irabazi du Julio Sotok Nafarroako bertsolari txapelketa? 2. 6. Zein koloretakoa da aguakatearen azala heldu gabe dagoenean? Berdea. Zein da historiako lurrinik salduena? Chanel número 5. Bosta. Bai. Zeintzu dira Janus Lester musikariaren izen deiturak? Jokin Pinatxo. Bizikleta txiki bat irudite, baina haiei esker hobeto ikusten dugu. Zer da? Monokoluak. Betorrekoak. Zein musikarik egin du Binu Kantaresi Amor kantuaren euskarazko bertsioa? Petxik. Anarik. Zein da Puerto Ricoko hiriburua? San Jose. San Juan. Pi zenbakian, zenbakirako. Gaur Leioako gure publikoan lanien jarrikot. Ze sokatira hau pazuet! Ze leia, ze ondo. Oso ondo ere, Mikel Amaia arindulako. Eta horria huts txiki hori izan da, baina ze programa hon. Ze moduz, Mikel Amaia. Ondo. Bai, guztua. Bueno, lehiatuta azken momentura arte, finalik ez, baina urrengo miluzen plazer bat izango da zuek ikustie. Babikote! Ez genuen asko esperoa, baina Xabier Usabiaga lankideak zorrotz esango luke moduan, Ormaiztegiko zakurraren egin da. Finalean dituzue Gregorio eta Xanti! Aztetik aurrera, Ondo bikote? Bai. Zuek ere... Kriston ezustekoa izan da, bai. Baina gozik? Eta ezustekoak ematen hasita, igual zakua, etxera? Hori da. Haze ezustekoa, Hori bai. Eta haze diru pila. Gaur, jokoan, Jupa. 104.000 euro! Aritu dira publikoari ere babes eske? Bai. Hotxa lota. Energia ona etortzen dara. Bai. Energia ona, Leioatik, Bai, hau patuek! Jose Miguel Barandiaran institutotik. Hain zuzen. Etxeko deialdi egin gurekin bat egiteko momentu bada, aplikazioa, eta badakizu eguneko irabazlea, asteko irabazleak eta bar. Gregorio Santi, gu urtez eta hortxe gauz, adinkide. Marrazki bizidunak eta? Bai. Umetan ikusten zen dituzte? Bai. Alan zuen favorituek. Etixea. Ni beti Heidi eta Marco.
Gregoriok? Nei dartakan eta olako. Niri be bai. Heidik eta, bereziki heidik badu belauntzarekin gainera alako. Bai, mendin bai. Amona eta aitonak askoetan. Gure sasoian, batzuk, gaztelera zentzuten eta ikusten genituen, gero euskaraz be, zuk asko euskaraz ikusita dagoeneko txikitatik. Bale, Gregorio Sante eriketa hori izango da. Adi danok, euskaraz bikoiztutako marrazki bizidunak dira. Denbora. Arturo Erregea, euskaraz, bai edo ez? Bai, Arturo Erregea. Dragoia Iztariak. Ez dakizaran. Dr. Stone. One Piece. Ez. Naruto. Bai? Bai, One Piece bai. Sailor Moon. bai. Ez. Dexter's Laboratory. Doremiren magia, bai. Blue Dragon. Blue Dragon. Bai. Ez. Conan Detective. Hoi bai. Kodea Lioko. Lioko kodea, bai. Egiaztatu eta... Bai. Ez guk. Automatiko kilazai. Lauakatz. Pues Dragoia Iztaria paseko dugu, ez? Bai, eta One Piece bai. Lehenbiziko egiaztapen automatikoa da, bat agortu duzu beraz. Sailor Moon igual, ez, Dexter Laboratory, eta beste bat. Bai, a ver. Bi, ordu igual bi kendu balitxeu. Bai. Sailor Moon ez, txonemendik kenduko deu Conan ez, kodea Lioko, uste dut eta, bueno, zakit. Eta Dragoia Iztariak eta zer dan. A ver, hola, ya está, bueno. Egiaztapena jarraian egin dugu eta galdu egin dugu. Barriro egiaztatzeko aukera hori. Lehenbizikoa sakatu gabe datorreta. Da eman diozuzuka, hauen. Lehenbiziko lau akatsak oso seguru genituen alere, bi aldiz egiaztatuta diot. Aldaketak egiteko aukera, edo Bai, relantzi? miratu, a ver. One Piece eta kit euskera jarri duen, Ez dut ikusi. One Piece... Ez que, ETV lau gutxi ikustetet nik. Ego ETV iru da. Igual, Dragoia Iztaria bai eta kendu... Ez, Doremiren magia bai, deste laboratez dakit, Pues hoi kenduta Dragoia jarri. Bai, venga. Gregorio eta Santi. Urrezko galdera. Gainera. Jatorriz, bi frantsesak. Frantsesak. A ver. Naruto ez Japun da. Conan Detective, kodea Lioko, eta Dr. Stone ez dakizen dan. Hoi Dragoia Iztariak. Dragoia Iztariak. Zer? Jo, ez que hauek ez die gure garaiko. Batematu bai. Sailor Moon bakarrik eta Naruto guaingoak, baina kamisetan dibujok ikusita. Eta Arturo Erregea? Arturo Erregea, Arturo Erregea, baina... Konturatu ginenien marrazki bizidun batez, maite mindu gintezkela. Arturo Erregea ikusten. Euskeraz? Bikoiztuta? Bai? Eta ETV baten emititua, bai. Bai. Conan Detektibea. Baiezkoan, zuzena da? Haure lehenbiziko katean, bai? 7 urteko ume baten itxura hartzen duen Shinichi Kudo du protagonista. Dr. Stone. Ez. Mundu post-apokaliptiko bat irudikatzen duen telesaila, eta ez da euskaraz ez. Doremiren magia bai. Eta kate batean baino gehiagotan, ETV-en. Blue Dragon. Bai? Bai esko eremu zuzena da? Shu gaztea eta Erensuge urdinaren historia kontatzen du, ETV 3 emititua. Dragoia Iztariak azken unean aldatuta eremuz, azken orduko aldaketa hori zuzena izan da? Izan do, Guizdo eta Lian Shu, Dragoia Iztariak, ETV 3 hau ere. Sailor Moon.
ezezko eremuan, bai? Ez dago euskaraz, ez. Usagi Tsukinoren abenturak kontatzen ditu honek. Oso ondo. One Piece, bai ezko eremuan, bai? Hasi da, abentura, piraten aro berria, eta bar. Eta ben kate ezberdinetan, hau ere? Gu sasoi horretan institutu atzekaldia. Beste gauza batzuk egiten. Beste abentura batzuk. Beste gauza batzuk egiten. Dexter's laboratori ez ezko eremuan zuzena da? Koiteneten botatzen zuen. Ondo, etxean laborategi sekretua duen Dexter hilegorria protagonista, eta euskaraz. Naruto eskaztakit. Ez que guain dela gutxiko da Naruto. Naruto? Kodea lioko igual esan nuke baiatzen. Kode lioko esango nuke baietz eta Naruto ez ez. Naruto baiezko eremuan zuzena da? Ba, hortxe biak atxak, bai. Naruto ez dago euskeraz. Kodea lioko ETV irun emititu zen. Kodea lioko de baiezkoan izan duzue, gero ez ezkoan, bueno, aldaketak egin behar zegoen. Oso ondo berrondo 25 euro. 2 akats bakarrik. Sakurako bidean eskarako katuko. Baina urrezko galdera irabazteko aukera. Urrezko galderak badakizuen 1000 euro gordetza dituela. Berrondo 25 aldatuko? 1000 euro gaitxik? Bai. 1000 badituzue. Beste 1000arekin oso ondo. Banatzeko errez. Urrezko galderan galdetu dugu jatorriz frantsesak dira 2. Kodea lioko. Ezagutzen duzu be? Eta ariketa zaizen apurtxu bet Descartes, batzuk japoniarrak, batzuk... Frantziakoa jatorriz kodea lioko? Oso ondo, bai. Xana izeneko virus bat suntxitu behar duten 4 lagunen bizitza kontatzen du. Frantzian sortua. Gregorio eta Santi. Ez dakit sortea den, ez dakit jakintza den, baina finaletan ze ondo moldatzen zareten. Hasierako akatsetatik akats gutxira, 11koak asmatzen trebeak. Urrezko galdera jokoan gaur, adidanok. Jatorri frantsesa dute hori da galdetzen ari garena, marrazke bizidun hauetatik kodea lioko. Zuzena izan da, dragoi ehiztariak zuzena izan da? 1000 euro, Gregorio Santi? Publikotik energia ona ekarrita? Dragoi ehiztariak zuzena da? 1000 euro jokoan urrezko galdera? Eta beste 1000 irabazita, 2000 euro denera pilatuta Gregorio Santi, eta batez ere gaurko saria, Miluzen aurrera